Bideo honetan bazaude, zure seme-alabak euskara txiki-txikitati jasotzeko aukera dauka. Etxeko guztiak euskaldunak bazarete, euskara etxeko hizkuntza izanen da, eta horrela, zure seme-alabak erabilera ohiturak ere jasoko ditu. Badakizue zer ikusi, ura ikasi. Euskaraz ez dakien helduren bat bizi bada etxean, hizkuntza bat baino gehiago erabiliko dituzue. Haurrak gai dira pertsona bat hizkuntza batekin lotzeko, baina horretarako hizkuntza bakoitzari bere espazioa errespetatu behar zaio. Aberastasun horren partea da euskalkia. Horretan mintzatzen baldin badakizu, emaiozu. Batua eta komunikatzeko beste modu formalagoak eskolan ikasiko ditu. Eta denen beharra izanen du alegia gaur egungo bizimoduan, euskaraz komunikatzeko modu horiek guztiak beharko dituzte gure seme-alabek. 3 urte azpiko haurren denbora gehiena familiak antolatzen du, baita aurreskolara joaten diren umeen kasuan ere. Beraz, familien esku dago euskararen presentzia ziurtatzea ordu horietan guztietan. Esaterako, euskaraz aukeratuz zaintzaileak, kantak eta ipuinak, jolasak eta jostailuak eta marrazki bizidunak. Baliabide horiek denak era webgunen aurkituko dituzu. Ibilbide luzea eginen du zure haurrak eta gauza asko ikasiko ditu. Ingurune sozialaren eraginez gaztelania menperatuko du. Euskarari dagokionez, hoberena emanen diozu orain arte aipatutakoak familiakoekin konpartitzen badituzu.